Eta peskan, joaten zinean errekara? Bai. Edo karramarroak, karramarroak edo kangrejoak edo zelan... Hemen karramarroak eta asko ez, baina hemen loine, barrue, gero aingirapua beste batzuk hartu zituen. Aingirek, eta zelan hartzen ebesan aingirak? Botroiekin eta, horretan, baina batez be, loine eta barrue... Eta gero horrek etxean preparetan ziren, jateko? Bai. Baina, ez da, arrain pizkat makala da, ez da horlako abile. Hemen gehiago zen, ondarruten etorri nian txobi egati gozan hori lan. Zuk hemen, arrain fresko eskure aukido zu, ez da? Orduan antxo asko etorte zen, asko. Sardinerak etorten ziren? Bai, batzu saltzaileek etorte zen, bai. Eurek etorten ziren, otzarea buruan dala? Ez etorte ziren, autobusien etorri, eta, gero, autobusien jute ziren. Ekarte ben kaja bat, obi, ero arrain eta... Baina ez aukera asko lez, itxosapu eta hori nizan janbetzen. Txarra zala eta solu eta metatzen hori, eta gaur bera da honen etekue.